era ikinai dugun bizia, gentrifikazio eta burgesia, zuen bizitza ere du neoliberala, lehertzera goaz, eta gu, antolatzen saretzen, borrokatzen jarraituko dugu, eta gu, antolatzen saretzen, borrokatzen jarraituko dugu. Askok ez dutela ulertu, ekuazio erreza, zenbaki biaztertu, kapitalaren hiriaren desertu, oasia dugu kertu, okupatale erdu, urtaran desokupak jarraitzen aituzte lupa, zer korreo kasi zoi guztia da bolotuka, guztiak daude sartuta, gas, gazteizko iria, espekulazioa EAJ polizia, as, jente zen lehertzen guztia, unain men gure ekuazio berria. Gure ekuazio berria, gas, gazteizko iria, spekulazioa EAJ polizia.